Komisio Sobera eta UGT sindikatuen manifestazioan hemen Bilboko areatxan amaitu den manifestazioan izan direnak oso kezkatu agertu dira ultraeskuindarrak eta eskuindarrak atzera egiteko erakutsitako asmoekin. Horregatik gaurko leloa izan da irabazitakoari eutsi etorkizuna irabazi. Orain astero 27,5 orduko lanaldia da hurrengo helburua Loli Garziak eta Tximi Alonso azpimarratu dutenez. Manifestazioa Palestinako bandera batek zabaldu du gaur ere Palestinako herriak bizi duen egoera gogoratu dute eta salatuz sarraskia egiten ari dela euren kontra. Hain zuzen ere, Loli Garziaren azkenengo maiatzaren lehena da Euskadiko idazkari nagusi legez. Azkenaldian politika neoliberalek indar hartu dutela eta langileen eskubideak murriztuko diren arriskua ikusten dute inoiz baino gehiago UGT eta Comisiones Obreras sindikatuetako ordezkariek. Están viniendo a atacar nuestras condiciones de trabajo, nuestros derechos, tanto económicos como sociales, que hemos ganado a lo largo de todos estos años con la lucha. Horrexegatik gaurko manifestazioaren leloak bi zati ditu, irabazitokori eutsi eta etorkizuna irabazi. Eta mezua bidali diote lan hitzarmen guztietan langileen eskubideak irmo defendatuko dituztela azpimarratuz. Batera egin dute gaurko manifestazioa Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Hasieran Palestinako bandera bizi duten genozidioa salatzeko eta euren aldarrietan lanaldia 37 ordu terdira murriztea. Aldarriekin batera festa giroa nagusitu da kaletan zehar. Langileen eskubideak aldarrikatzeko egun honetan eroen lanpostua kolokan edo dagoeneko galduta duten milaka lagunek ere kalera jo dute. Brystoneko langilek esate baterako enpresak 325 lagun kaleratzeko duen intentzioa ozen eta bereziki haserre salatu dute Basauritik Bilbora oinez egin duten txangoan. Goizeko 9:00 hasi du Marea Laranjak ibilbidea Basaurin. Brystoneko langileek euren familien babesarekin Bilborako bidea hartu dute maiatzaren bateko manifestazioekin eguerdi partean bat egin ahal izateko.